Mutrikun zegoen, han bikaldeko barrixokoa. Erduaren amendua. Da barrixo erabakitzen zaban, errakia. Errakia. Orduan ere moitxu zen jentia eta dana unifikatzeko. Ba, eta gibentza, udaletxia mendara. Da egon da gina garagaz da alkarra ikusi ezenean dixe egon da. Prozesioekin da, asko, oso... Baina diskutiu asko, Oso geizki, Bata besti diskutitzen, eta guk eskolia dago eta zuek zer dakazue. Alkarra ikusi ezenean dixe. Alkarra ikusi ezenean. Asko, egon da asko. Eta hoi biokan ez dakik baina, hoi kalien bizi baina basarriko den. Bai, kalien bizi baina basarriko. Gaitxotan basarriku ezien, eta gure etxe beti basarri zean, gure etxean jengetan ginen dukan hortua, eta molduak, eta gure bizimodua basarriku ez, baina... Gambaran euluak jote zirgurin. Nere tipoko bizitza ez da, nena, eria basarri bateko azan da. Damen moja zauren, ni mojetan ibili nintzen eskolan. Mojetan honek, alkarrak ingo mojetan. Eta zion gero arkorrezkak eskolara, asko tontu zen, konbentura. Eskolan ere, gutxi ibili nintzen, eskolan, espirituetako eskolan, egon mojetan beste pixkat, eta aitatan bakarra izan den, ere laguntzako gelditzen bian nintzen. Igual, detosa modia, motxak ibiltzen, abrigo eta ere motxak. Dentaile eta abrigo dentaile. Baina dio, madre Teresako, ez dakizen zen, gorna motxarekin, abrigoari pintzeko pusketa bat behiak, ez dakiz zelako pusketa egin txikien. Nik baina lehenko zine batek eman eibarko batek eta aprobetxatzen erropak, nire itxat ibili nez aprobetxatzen. Ja, gero neoko hostu nitu desa, baina lehenkotik, oingo prakaik eta ez lanagonia, lanagonia. Laura gontzak aportuta. Ja, honek neute du da. Sastreixan ergo zantebia. Estankua. Zentuken sastre bat, eta gero estankua. Estankua nire daitela. Gure amak jostez diazen nahi erropak. Baso, den dia zauden, bendan. Orduan zauden den da, azpiezunia, Mateo, da panaderixen, Piru eta Rosario lauden da. Zauden hor barrio, horretan bakarri. Gu bizi ginen. Azpiruetan hori gendua eta... Estankua. Hemendan, esan egon gaitxean, hortua ezakanikan. Claro, basiko, osea, gero zein ezitezia. Horixiko eta olatu, gero zibia. Baina, bestela patatia eta berduria eta olakoa. Dana etxea, tomati eta piparra eta zelan etxean duzen. Dana euskeria. Euskeria. Gure eskolia dana erderaz, etxean ikitzi duna euskeraz. Baina ostian izak izan erderaz? Claro, horretik. Baina ostian ere eskolan ere itxean duen euskeraz txean duna, gure beharko horregatortz zirien. Baina ikasketa guztia dana erderaz. Gero baita ikutu duk hemen errezian ziniera izan dela. Zinia, abadiak ematezuan zinia, lokal batek. Eta teatruak eba izin zen ditzue teatru. Gero gazte denporan, nik uste ikutu deuak ointak gara baino gehiago. Zinia ikutu deu eta... Zer esan guzut? Hora gara moria Don Jose Gabadik hemen dantzan etxeko eta gero ekute ginen basarri bateak. Lagun bat gendukan basarri zekin da hartzakan. Radio gora muliek jarri zuan are. Eta gu gara jute ginen jaixen dantzara, mutilak eta neskak. Dantzan da, mojak erregetan beti baina gu. Eta gu amazarrean, saseko putzuak. Eta kastaina erregunen, gauza asko, mendixen beti mendixen, Ni pein mendixen kompletu. Neria zan osua, Goizetik gabea, eta gabetik goizea, eta jaizet eta aztian. Gu basarretik ezkinean behera okatzen. Gukute ginean mendiarren batean, San Miguelean. Juliardo Garra eta Zirea. Saltaka zirea. Gero udaran Debara. Debara, puntan alamedan, sedan, hasi pasatzen. Horre dian no bizugen hasi baino lehenoko kontu da. Goizion behin bai. No bizugen jetankoan hartzen dute ginen batzuetan. Baina goizian behin, ostian menditik ibiltzen ginen. Eta gero, no bizugaren oso gazte ginean, orduan kanpo hartatzen dugu igual. Lekeiti hora, gure arteria lekeiti hora izatezen. Eta unifikota dana. Depizento de Julio. Diferentia. Bai, dana bat. Santiago Santana.
Santana. Santiago, Margina, orduan azpuetan ere. Orduan bi da. A 15 de agosto del 25 de Baina, julio. Ama Virginia kontzesiko nien 8 de diciembre. De Másico Fiestik. De Másico Fiestik. Patronia da. Patronia osean, horre torre ziren bat. Orduan itxean zen horre dantzoketa ere bai. Baitxa, eta horre torre ziren honek Lourdes Iriondo eta horrek kantante honak ekartzen zetxuen. Fiesta osauna. Batzutan edurretan, entxe behira, beste batzutan normal, baina, klaro, geho hotzeok esan da, romesia ia. Orduan ikusten duen, a ber, zera. Entonces, erdebarko bandia, erdebarko bandia. Lehen goti mezie kontau, Txistula isak eta gero konjunto da. Erdebarko bandia, txistula isak eta orkesti, eta Jose Maritia. Bai, orkestuna. Vicente, albugarri ze dantza. Taberna, baina bakundiak sartu ezin tabernara. Oleskak edo Bueno, mal vistas. Es que va, sí. No, éramos mal vistas. ¿Mal vistas o bien vistas? Que no entraban a ver. No, porque si entraba una ya había buenas críticas, María. Baina, es que horrela izan oitxuria. Ama sartu zen ere josten, oso gazte izan duten eskolatik arte, da kalien ibili beharrean josten ikastea. Orduan taliaren, mendago jendia enpresa asko zirenekin aurra zitezan Marcha ona zado mendara. lan asko. Da entonces kanpotik mendago jente asko lanea. Almenta duren honek itxio edan eta jarrazia. Baina tailara badaude baina industrialdea berriziak. Oina, mendara betxokolatia guztura jaten da, baina beti jarri zanean. Orduan egunero. Eta horre, hola, beste zio zer. Claro, Gorria da, holako zerbait nahi izan fina da. Hau da, Oye, bado, itxekua, osea, txokolatia mendaron itxekua nesa, ikero bitaletako hori. Holako txiezagoa. Eta hori zan zauani merkena, hoi dagoenik kanduena da. Hoi kanduena. Orduan zan zauani merkena zan txokolatia. Hor zauan kalien basarri bat. Hor zauen ganauak eta penak. Are, horre erreki ezagunean, libre zaun zea bat, eta tanak gana guztia erreka gure atera. eta gu bezen bat errakatzen gure antzera. Gero zea, olduak kontxak epasak ezen. Gurian gamara negote ziren, baina, ternak kalien da, brrrr, negote ziren. Que desastre. Hortuak, tarra bese. Lehen udaletxe izeta, etxe aski bat, gero garrizia undizia darra dagoen, etxe undia darra, ez ikusi bizileako oso ondo. Baina lehen zan, gana gehiatuko baina sartuta zagoen derrixan. Aldatu aldaketa undizia. Ontxe urte honen, lau urte honetan, izugarrizko handitzi ide jaiotzak, azti ide jaiotzia. Nik akorratzen, ni hogei urteneko zenien, batetismako zona bat, eta analizis egitea, ergoi barria etxe berria emako biazan. Etzauen beste, ezer konsulta bat mediko batekin beste. Ba, eta hori bintzal konsultiere bat, etxe bat zuen bajuan, o etxe baten, o hola zan, alkilauta ipintze ziren da konsulta baina. Oidenku konsultia egiten ditu analitikak, elektruak, ambulato isorretan dan egiten diotak gainekaldien, hospital. Eta farmazia bat gaurean ez gentukan, ez ergoi berrean. Ergoi berrean. Gure bizitzak asko disfrutu dut. Asko. Pozik ibiltzen ginen. Zezango izut, horrela pasau zen gure gazte denporien.